ze animalia izango zinatekete? Jirafa bat. Seguruenik agindutakoa jazten duen animalia bat, ezta? Zu Maria ze animalia zinateke? Katue. Beste leopardo bat ere badago Platoane, Amen, ezta? amen. Bai, bai. Hor, beste puntu basati bat hor. Kontua da, aste honetan jendea nahiko basati etorri dela. Ar! Beti ikurrinegaz, damen be ikurrinegaz. Publikoa ere basati datorreta. Hori dela eta coaching zerbitzuak eskaintzen hasiko gara. Bideodei bat egin, eta esango dizu, ze pensamendu duzun zuk, edo ez. Kontsultaietatik, Maria, bereziki, ze ikasgairekin geratu zara zu. Nire coachinga jaso ondoren, diot. Ondo zaudete? Igual coaching beharrean daude, Igual bai. Horretaz gain, gorputz hizkuntzaren klaseak ere emango ditugu. Holan dauen pertsona bat, urtsuet, buru gogorra dala, ikututen dauena okotza be igual ez dabil benetan. Barre egiten dauen jendi danari, guztiz kontrakue bakarrik daula. Zeo zer esan, da harrituten dan haulan asko faltsu ez dala. Zer? Eta zalantzarik baldin baduzue, hemen testigantza bat. Oin dela hile batzuk, lagun batzuk etorri zin ona, da harina neuken ikusitzen biluseko programi, da ikusinan da guztai jaten. Ze itxu egon zaren, orain arte, Urrengo izan zen ia nahi ban etorri, hasieran ez kursazten. 5 minitxure ia baitzen. Beraz, animatu mihilu zen parte hartzera. Eta ja, que se dio. Bai.